Maite dugu bizia, maite dugu jaia, aitak ezaintzen digun, etxeko maia. Hor da bere hitzaren, oihartzuna laia, eta ozen elkartasun deia. Zailetan garamadu, zuganako zena, zenideok aitarak, biltzen gaituena. Xurgatua baitugu, zure gozamena. Eukaristimaiak nabaritzen dena. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin. Zenide maiteok, aldare honen inguruan biltzen gera, gaure parrokian biltzen gera, gure jangoikoari eskatzen diogu lagun gaitzala, Eukaristie honetan parte hartzen eta beraren maitasuna geure bizitzan sumatzen. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zahaltsua, eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz. Hoi jainko, zugan itxaroten dutenen indarra, entzun bihotzonez geure otoitza, eta zugabe gizakiaren aulezia ez baita ezertarako gai, emaguzu beti zeure graziaren laguntza, zeure aginduak betez, zuretzat atsegingarri izan gaitezen gogoz eta egitez. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi beizera, gizaldi eta gizaldietan. San Paulo apostoluak Korintoarrei egindako bigarren gutunetik. Zenideok, asko dira giza arrazoi ustez arrotzen direnak. Zergatik ez ni? Besteak hautsarten direnera, badakit zoro bezala ari naizela ni ere hausartuko naiz. Hebrearrak direla, bai ni ere. Israeldarrak direla, bai ni ere. Abrahamen jatorrikoak direla, bai ni ere. Kristoren zerbitzaria direla, ni gehiago. Naiz txorakeria izan hori izatea. Haiek baino neke gehiago jasan dut, kartzela gehiago, zigorradak zer esanik ez. Hilzorian ere egona naiz 11 aldiz. Juduen eskuetatik 5 aldiz hogeita 19 zigorradak hartu naiz. 3 aldiz makilatua, behin harrikatua. 3 aldiz ondoratu zen ninderaman itxasontzia, eta gau eta egun osoa eman nuen itxasoan galdua. Zenbat ibilaldi oinez eta zenbat arrisku. Arriskuak ibaietan, arriskuak bedelapurren aldetik, arriskuak neure herrikoen aldetik, arriskuak gentilen aldetik, arriskuak hirietan, arriskuak basamortuan, arriskuak itxasoan, arriskuak gezurrezko zenideen artean. Zenbat neke eta lan, gau asko lorik egin gabe, goze eta egarri, maiz ezer jangabe, hotzak eta jantxirik gabe.
Eta horien guztien gainetik, eguneroko nire burua haustea, Eliz elkarte guztien ardura. Nor gaixotzen da eta ni gaixotu ez? Nor erortzen eta ni erremindu ez? Arrotu behar badut, nire auleziaz arrotuko naiz. Jaunak, esana. Beldur guztietatik atera ninduen jaunak. Beldur guztietatik atera ninduen jauna. Bedenkatuko dut aldi oro jauna, nire ahoan betiaren gorespena. Arronago jaunarekin, entzun bezate apalek eta postu bitez. Beldur guztietatik atera ninduen jauna. Handietzi nirekin batera jauna, gora dezagun elkarrekinaren izena. Jaunagana jo nuen eta ark erantzun, beldur guztietatik ninduen libratu. Beldur guztietatik atera ninduen jaunak. Begiratzen diotenak distiratzu egongo dira, ez zaie aurpegia lotzaz gorrituko. Doakabeak dei egin zuen eta jaunak entzun, eta estualdi guztietatik zuen salbatu. Beldur guztietatik atera ninduen jaunak. Aleluia, aleluia, aleluia. Jauna zuekin, Jesukristoren Evangelioa San Mateoren liburutik. Al bajar Jesús del monte, lo siguió En aquel tiempo dijo Jesús a sus discípulos: no atesoréis para vosotros tesoros en la tierra, donde la polilla y la carcoma los roen, y donde los ladrones abren boquetes y los roban. Haceos tesoros en el cielo, donde no hay polilla ni carcoma, que todo lo roen, ni ladrones que abren boquetes y roban. Porque donde está tu tesoro, allí estará tu corazón. La lámpara del cuerpo es tu ojo. Si tu ojo está sano, tu cuerpo entero tendrá luz. Pero si tu ojo está enfermo, tu cuerpo entero estará a oscuras. Si pues la luz que hay en ti está oscura, ¿cuánta será la oscuridad? Jaunak esana? Gaurko evangelio honetan gure jangoikoak argi eta garbi esaten digu. Bi leku, bi dimentsio, bi bizitza daudela. Naiz eta gu askotan pentsarazi hau dala bizitza. Hau dala daukagun onena, daukagun bizitza, betiko bizitza. Eta hori ez da hola, badakigu. Jaio geran bezala, hilko gerala. Eta gero galdera bat sortzen da, gero zer? Hau ez da kristauen sinismena, baizik eta Jesusen ganako hitzak dira. Gero bizitza dago, bizitzaz bizi izan dana. Eta hoxe da gure fedeak onartzen duena. Gure fedea ez dago guk sinisten deguna geurea egin dugulako bakarrik, baizik eta Jesusek oinarritutako hitzetan dagoela. Ez
ez gorde gauzak edo ez pilatu gauzak mundu honetan, baizik eta besterako munduan. Frantzisko Aita Santuak gauz eder bat esaten zuen. Berak galdetzen zion, edo galdetzen zuen, edo planteatzen zuen galdera bat. Heriotzaren batemat hildanean, kotxe funebre bat ikusten dugu kaletik, ez? Eta berak galdetzen zuena da, kotxe horren atzetik noiz ikusi izan dezue, edo ikusi izan dugu mudantzazko kamioi bat? Normalen ez? Normalen dago kotxea hildako gorputza daramana eta besterik ez. Eta hilkutxa horretan gauza asko ez dira sartzen. Ez da sartzen gure kotxea, ez da sartzen gure etxea, ez dira sartzen gure milioiak, ez dira sartzen geure armaio osoa, ez da sartzen hainbat eta hainbat gauz. Eta egia da batzuk behar ditugula bizitza aurrera eramateko. Baina nun jartzen dugu geure begia, nun jartzen dugu geure bihotza, han jarriko dugu geure bizitza. Beraz, gaur luzatzen zaigun mezua hauxe da, geure begiak, geure bihotza eta geure anima Jaungoikoarengan jarri dezagula, berak emango digulako betiko bizia. Hay una dicotomía en la vida de la persona que interiormente está hecho para la vida eterna, pero racionalmente se niega a sí mismo diciendo, la vida eterna es esta. Paradojas de la vida eterna es esta que se termina muriendo. Si es eterna, ¿cómo se termina muriendo? Y vivimos en esa incoherencia interior de decir, se entiende un poquito por qué, por acallar la conciencia y no querer profundizar en la vida interior, ¿no? Y no querer responder a las preguntas más importantes que surgen en el ser humano. ¿Para qué he venido? ¿Para qué estoy hecho? ¿Qué hay después de la muerte? ¿Qué espera Dios de mí? Son preguntas incómodas que solo hay que preguntarse con valentía y con profundidad. Si no tenemos ese querer de tomar la vida por los cuernos y querer profundizar, pues no nos planteamos y dejamos de lado esas preguntas, ¿no? Y es una pena porque el ser humano está hecho para que profundice, para que no se ponga y viva solo sobre la superficialidad de las cosas materiales y perecederas. Todo lo contrario, no fuimos hechos para acoger cosas, sino fuimos hechos para acoger solo una cosa, es el amor de Cristo en nuestra vida. Pues la pregunta que hoy nos lanza el Evangelio es, ¿qué es lo que estoy yo acogiendo en mi vida? ¿Qué es lo que hay en el armario de mi corazón? ¿Qué es lo que guardo? ¿Qué es lo que alberga mi alma? Porque eso denotará en dónde nosotros tenemos puesto el foco de vida. Eso denotará cuál es el rumbo de nuestra vida. Gizon emakume guztiak zenide ditugula kontuan izanik,
egin dezaizkiogun jangoikoari eskariak denen alde. Eliza osoaren alde, bereziki behartsu eta baztertuen laguntzeko antolatuak dituen erakundeen alde, eska dezaiogun jaunari. Enpresarien alde eta ekonomia antolatzen dutenen alde, lanpostuak eratzen eta mantentzen zaiaz daitezela langile guztien onerako, eska dezaiogun jaunari. Miseri gorrian gizakiari dagokion duintasunik gabe bizi direnen alde. Ez gaitzala xola gabe utzi egoera horrek, eska dezaiogun jaunari. Gu guztion alde, geure aide, adizkide eta ongileen alde. Zaindu gaitzala gaitz eta okerbide guztietatik, eska dezaiogun jaunari. Hau dana eskatzen dizugu Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ogi hau, lurra indarrak eta gizakeren lanak sortua, hau sengo zaigu, betiko zorionaren ogi. Bedeinkatu azu jauna zeru lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ardo hau, matxo indarrak eta gizakeren lanak sortua, hau sengo zaigu, betiko zorionaren edari. Benideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Hoi jainko, orain eskaintzen dizkizugun duainetan, bizitza honetarako janaria eta biziberriaren sakramentua ematen dizkiozu gizadiari, bere izaera bikoitzerako. Egizu, geure gorputzarimek ez daitezela inoiz ere laguntza hori gabe gerta. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eita guztidun horri eskerrak ematea Jesu Kristo zure seme maitearen bitartez. Kristo da izan ere zure hitza. Haren bidez egin dituzu diren guztiak, ura bidali diguzu salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egite ez gizon egina eta Birjina gandi jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santua irabazteko, gurutzean besoak zabaldu zituen, eta eriotza ezereztuz nagusi agertu zuen piztuera. Horregatik eingeru eta santu guztiekin, guk ere zure ospetaintza gorezten dugu, bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, Diren guztien jainko jauna, zeru lurrak beterik dauzka zure bizira. Osana zeru goienetan, bedenkatua jaunaren izenean datorrena. Osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu gardeuek, zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol, egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak manez zatitu zuen, eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue, eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta, zuentzat emango dena. Era berean afalondoan, kaliz harturik, berriz ere eskerrak manez bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue, eta edan guztiok honetatik.
Hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nire oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik Jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu. Zuri eskerrak manez aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta palki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta dola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan Jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza, eramazu maitasun osora Leon Gureita Santuarekin, Fernando Gurgotzaiarekin eta Eliz Gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan Jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Gaur oroitzen ditugun Guillermo, Pilar, Carmen, Merche, Lander, Francisco Javier, Julián, Itziar eta Julio. Eta hildako guztiak ere, arritzazu zeure aurpegeren argitan, errukizak izkiguarren, gu guztiok betiko bizi eritxe ezagun, Jangoikoaren ama Maria Virginia Doatxoarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostol santuekin eta gizalde guztietan, zure adizkide izan diren santuekin. Haiekin batean gorzetzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainkoa ital guztiun horri, Espiritu Santuarekin batean ospetaintza guztia gizalde eta gizalde guztietan. Amen. Jainkoak bere maitasuna isuri digu geure bihotzera. Eman digun Espiritu Santuaren bitartez, beraz, fedez eta itxaropenez esan dezagun. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena. Etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun eskero. Ez gaitzazu utziten taldean erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu Jauna gaiz guztietatik. Emaguzupak agurgunotan, zure arrukiere esker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta estu aldietan zendo. Betiko zorienaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorreko den, zai gaudela. Jesu Kristo gure Jauna, zuk esan da apostoloi pakea uzten dizuet, neure pakea ematen. Begira, zure Elizaren sinismenari eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, errege bizi behizera gizalde eta gizaldietan, Jaunaren pakea beti zuekin, emaiozue pakea alkarri. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki Jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki Jauna. Entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Honemen, jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontxua Jaunaren maira deituak. Baina zazuz bat, eta zendatuko naiz. Kristoren gorputza eta dola.
Amen. Egin dezagun otoitz. Jauna, hartu dugun sakramentuak, fededunok zurekin bat garela adierazten duen bezala, egin dezala Elizaren batasuna. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, eta bedinkazitzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean. Guztizona zaitugu maite beti, beti zaitugu maite beti, beti gure esker gaiztoek zure bihotza dute erdiratzen xamurra baita gutaz izan zazu beti errukia beti, beti jainkoaren ama, ama guztizona, zaitugu maite beti, beti zaitugu maite beti, beti. Ezkerrik asko etorri zeaten guztioi, zaindu zaitezte eta jakin oain gurtzeko, Jesus gurtzeko aukera ere izango dugula. Arratzalde on bat izan dezazuela.